Kaixo Berriazale. Gehieno jakingo duzuen bezala, Euskal Irrati Telebista aldatzeko proposamenak egiten ari da talde politikoak, bai legea, bai eredua aldatzeko proposamenak mai gainean jartzen ari dira, eta Berriak datozen hilabetetan adi jarraituko du eztabaida hori Eusko Legebiltzarrean eta beste eremuetan sortzen den eztabaida EITB-ren inguruan. Baina horrez harago, Berriak datozen igandeetan Europako irrati telebista publiko batzuen eredua aztertu nahi du. Hainbat herrialdetako ereduak nolakoak diren, telebista publiko horiek nola finantzatzen diren, ze kontrol sistema dituzten, nola arautzen diren, horiek aztertu nahi ditugu eta asteko igande honetan BBC-ri buruz hitz egingo dugu eta horretarako azalpenak eman dizkigu Garazi Goia Garapen Negozioko zuzendariak. Herrialde garrantzitsuen eta handien irrati telebista publikoak aztertuko ditugu, Alemania, Italia, Suedia, baina baita ere Euskal Herria bezain txikiak diren beste herrialde batzuen ereduak begiratuko ditugu, hala nola Eslovenia, Estonia eta Letonia bezalako herrialdeen ereduak aztertuko ditugu. Esan bezala, datozen 10 igandeetan aztertuko ditugu Europako hainbat herrialdetako irrati telebista publikoak, izango dituzue erreportaje horiek guztiak irakurgai Berrian paperean eta sarean.